Orokorrean, unibertsitateko ikasketak hasten ditugunean, ez dakigu zer dugun zain. Itxaropen orokor batzuk ditugu, karrera nolakoa izango den, baina batez ere zalantza asko izaten dugu. Horregatik dira interesgarriak orientazio jardunaldi hauek. 1988an Euskal Herriko Unibertsitateko Informazio Zientzien Fakultatean hasi nintzen ikasten. Oso konbentzituta eta itxaropentsu. Karrerako 4. urtetik aurrera, ikus-entzunezko komunikazioa espezialitatea aukeratu nuen. Nire etorkizun profesionala nola bideratuko nuen oso ondo jakin gabe. Ikasketak bukatzean, unibertsitate giroak apur bat zuzenduta ikerketa sinematografikoan zentratzea erabaki nuen. Eta doktoretza ikasketak Pariseko Sorbonne Nouvellen hasi nituen. Erasmus beka bati esker. Hauek dira unibertsitate bizitzak eskainiko dizkizuen bizi esperientziak izugarriak. Eta horiek gidatuko zaituztete aukeratu duzuen lanbidean zuen lekua aurkitu arte. Euskal Herriko Unibertsitatera itzultzean doktorego ikastaroak amaitu nituen eta Euskal Jaurlaritzaren beka bat lortu nuen Alain René izeneko zine zuzendariei buruzko tesia egiteko. 2 urte eman nituen fakultateko ikus-entzunezko komunikazio sailean ikasten eta ikertzen, baina egunetik egunera argiago neukan hura ez zela nire lekua. Eta nire hasierako helburua galtzen ari nintzela. Beraz, egun batean utzi egin nuen. Aldatu nuen norabidea. Hemen parentesi bat egin nahi nuke. Uste baitut garrantzitsua dela azken kontzeptu hau azpimarratzea. Iritzi aldaketa, zalantzak eta segurtasun ezak onak eta aberasgarriak dira. Eta ez da gelditzeko, pentsatzeko eta beharrezkoa bada berriz hasteko beldurrik izan behar. Askotan, atzera pauso bat ematea aurrera pauso handia izan daiteke bizitzan. Zuentzat egokiena dena aukeratzea da garrantzitsuena. Horretan bai izan behar duzuela ausartak. Nire zaleantza momentura itzulita, esango dizuet urte haietan iraultza digital itzela hasi zela. Eta nik, ikerlari gisa, galtzen ari nintzela sentitzen nuen. Beraz, esan dizuedan bezala, gelditu, norabidea aldatu eta Madrilera joan nintzen. Diseinu eta komunikazio estudio batean lan egin nuen, 3 urtez, eta bertan ikasi nuen benetan zer zen nire lanbidea. Baina berriro ere aldaketa bat gertatu zen. Oraingoan ez zalantza batengatik, erabateko ziurtasunagatik baizik. Durangora itzuli nintzen nire familia osatzera. Durangon, Baleuko izeneko zinema eta telebista ekoiztetxe batean hasi nintzen lanean, duela 18 urte hasi nintzen eta hor jarraitzen dut gaur egun ere. Niretzat Baleuko nire etxea da. Nire kasuan, 3D animazioko realitate virtualeko eta teknologia berrietako saileko produkzio zuzendari gisa lan egiten dut. Galdetzen badidazue hau ote zen karrera amaitzean egin nahi nuena, esango dizuet ez dakidala. Urte hartan ez nekien zehazten zer egin nahi nuen, komunikazioaren mundu zabalaren zein arlotan zentratu nahi nuen, baina lan bizitza poliki-poliki egokitzen zaizu onena zaren postuan. Ia konturatu gabe gertatzen da.